gurekin faktorian gonbidatu dugu eneko handu eza, PS Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusia eza jauna egun hon. Kaixo egun hon. Hautezkundetatik aste betera eta dagoeneko legealdirako akordioa eaiotarekin itxita. Beste batzuetan baino errazagoa izan da, e, zertan amore eman behar izan duzu, eh, alde bakoitzak? Bueno, nik uste, ete, ja, basea egin da zebola, ez da, eta gauza kondo joaten direnean, hori berriztea ez da, ez da gauza zaila, ez da, Na, bueno, irakurketa bat egin genuen horren inguruan, gauza batzuk ajustatzeko aukeria euki genduan, baina ba, egin dako ituna pasatako legealdi xaren antzerakua da, ez ta? orduan, errez izan zen hori berriztea. E, dena den, izan dira irakorketak nabarmendu dutenak, azkarregin nahi izan dituzuela negoziazioak eta akordioa, hauteskundetan eskundetan izan duzuen boto galera, e, inor kuestionatu ez tezen. Bueno, hori gure aldetik ez da izango, ez da, gure galera ez da hain jaundia izan, eta euki ditugun emaitzak, emaitzak onak izan diralako, ez da? Nik uste, et, e, irabazi genituen alkatetza guztietan e, irabaztia eta hiru lortzia eta gainera aukera eukitia iriburu bat e, gobernatzeko, nik uste, hori ez dela emaitza txarrik, ez da? Ez dakit beste batzuek hori esatia dakaten, baina gure aldetik posi gaude, bat ez be eukidegun astentzioarekin lortu ditugun emaitzak, emaitza onak izan direlako, beraz, bueno, gure ustez guk ez genukan e, alako presa berezirik, baina, baina bueno, esatia dakagu e, geneukan itxuna, itxun onbat zela, eta bueno, gauzak e, ondo joan direnez gero, ba, ba, uste detori berri dure sinatzia, ma, gauza erraza zela. ea e, jotaren boto kalera nabarmenagoa izan da, zuen kasuan hogei mila bototik gorako galera bat egon udaletan, geixego batzar nagusietan, aipatu duzu abstentzioa. Abstenzioaren abstentzioaren inguruan, aurretik parte hartzerako deiak egiten dira, baina gerora susmoa daukagu alderdi politiko gehien txuenek abstentzio horren inguruan irakurketa sakonegirik ez dela egiten. Egin duzu ez zuek, eta ze azalpen aurkitzen diozu eta ze irakaspen? Gu beti irakurketa hori egiten dugu, irakurketa hori egiteko egunak eta asteak pasa behar dira, eta egiten diren analisi, guztisei arreta jarri, ezta. Ta bueno, hori denboriakin egiten dugu, bakoitzak bere Lehenengo ba, ba bueno, irakurketak egiteko aukeria dauka, baina irakurketa sakon bat e, egiteko momentua egunekin eta asteekin e, ailegatzen da, ezta? Gu beti egiten dugu eta normaltasun osos hartzen ditugun, ba, ba bueno, hortikan ateratzen ditugun ondorioak, ez da Beraz, bueno, e, urrengo asteetan hausnarketa hori egiteko aukeria edukiko dugu, baina orokorrean esatia dakagun naiz eta e, eukidegun aste eta naiz eta euki ditugun emaitzak ikusitza, alderdi sozialistak eta gainera batzuek e, nola planteatu zuten e, ba, hauek ikusitza, posteko moduan e, egotia dakau, ez da? Hau bison arteko lehia bat zelakoan jarri e, zuten maiganean e, hauek, eta Euskal Sozialistak ederki asko utxi dugu, eta gainera lehen esaten neban moduan, oindala lau urte irabazi genituen lekuetan berri ere irabazi egin dugu, hiru leku gehiagotan e, berri dobe irabazi egin dugu, eta gainera gazteiz gobernatzeu gaukeria dakagu. Beraz, nik uste dut e, Euskal Sozialistak ederki asko utxi dugu, batzuk, bat beti planteatzen dituzte e, hauteskundeak bien arteko leia baten moduan, eta azkenean guk e, hautezkunde esaten genuen geroz eta importantiagoak izango garela, eta hori egiaztatu egin da hauteskunde hauek eta gero. E, pasaden legealdian, e, akordioa izanagatik izan dira salbo espenak bat erritan, irunen edo ibarren esate baterako, e, eta aldardi sozialistako alkatek bilatu behar izan dute beste aldardi batzuetan gobernagarritasunerako giltza. E, orain guan diozue, kasu guztietara aplikatuko dela, eramango dela akordio hau, eta hori herrietan nola hartu da ze puntutaraino goitik beherako akordi horiek ez dituzte herri mailan bizi diren e, dinamikak e, ez dakit beste modu batean e, irakurtzen bueno nik e, nire burutik e, berbaitia dakat ez da besteen burutik ezin leik e, berbain baina gure aldetik oso argi geneukan leialtasuna beti bi aldetatik egon behar dela, e, ez da. da, bakarrikan alde batetik e, eukitea guk leialtasun osoz jokatu jokatu indegu beti EAJaren e, alkatetzetan, eta guk e, ba, esaten genuena da gure alkatetzetan be e, leialtasun horrekin jokatu egin berzuela EAJak orduan hori. Lotu egin dugu, ba, pasatako legea lixan, gertatutako gauza batzuek beri errepikatu ez, e, ez, ez dadin, ez da? Ba, bueno, nik uste etorri nahiko lotuta daola, oin tokiko batzarrak ikusi egin dute, bi alderdiko batzarrek ikusi beharko dute, zer nolako akordioak lotzen diren, ba, leku bakoitzean, ba, bueno, beraien gauzak dituztelako eta beraien errealitate konkretua dakatelako, eta hortik aurrera ikustia dakaba zer nolako akordioak alegatzen diren leku bakoitzean, baina goitikan, e, behintzat e, bi alderdiko euskadiko ejekutibek, ba, adostu egin dugu, E, ba hori horrela egitea eta ba arasorik baldin badago ba goitik ere hori kontrolatzea eta eta kudeatzea beraz iruren eta ibarren esate baterako naizta akordio globalean sartu, bertako e, udal batzak izango dute azken hitza? Esken hitza beti goi mailako ardura eukiten degu kasu oro, orduan, ba, bueno, kasu ontan ere horrela, horrela izango da, salbo espenak egin behar badira egingo dira, baina printzipios eh, ba, derri gortasun hori hor, hor dago eta horrela izatia espero, espero dugu. Denon non urarako, ez ezta, azken finean instituzio guztietan egonkortasun bat egotia oso importantia da eta, ba, bueno, klabe hortan ere jokatu indegu euskal sozialistak ezta, da? ondino, dakagun egoeria, ez da, egoera, egoera bikaina eta orduan egonkortasun aukitia instituzio guztietan oso da. Gero, gehiengo osoa ez ditugun gobernuetan, ba, logikoki, beste alderdiekin uh -huh. berbaitia dakau eta egon hori lortzia dakau baita. E, gehiengoa ez duzuen tokio hirietara begiratuz, esate baterako, gipuzkoan, diputaziorako. E, etzarete, era aktiboan beste babes batzuk aurkitzen saiatuko? Bueno, e, gu kontzienten gara, investidura saio eta gero, aurrekontuak etorriko direla eta proiektu estrategikoak mai gainean jarriko direla eta horretarako gehiengo bat euki behar degula eta horretarako ezinbestekoa izango da beste alderdien partaidetza. Eskusabaltasunez jokatuko dugu beti egin dugun moduan, behintzat Euskal Sozialistak holan e e egin dugu gure historiaren zehar, gainera naiz eta leku batzuetan gehiengo osoa euki adibidez Eusko Legebiltzarrean, ostegunero demostratzen dugu gure e, berbaiteko ba, kapazidadia eta borondatia eta askotan naiz eta gehiengo oso hori euki beste aldeardiekin ere adosten dugu. Eta horrela izango da leku baita ere batzar nabuzietan eta eta odoletxetan. E, aurre kontuetara joan zara, baina investidura da lehenengo. E, Idar Mendozaren investidura seguru zaten zate duzu? Ba, nik uste baietz. bakoitzak ikusiko dauz egiten duen. Aukerak bidira eta e, aukerak maiganean eukita, ba, ba, norberak ikusiko dauz zer egin, gure aukeria hor dago, gukitun bat daukagu, eta beste alderdi ez egiten duten arabera, ba, eukiko dugu e, diputatu nagusi bat, edo beste bat, gero bakoitzak bere azalpenak e, emotia daka, baina, bueno, nik oso lasein dago alde horretatik. Elkarrekin Podemosek esan du, ea jota dagoen itunik ez duela babestuko, e, eta pepetik leporatzen dizuete arrokeria, osea, babesa behar izatea eta izketara ere ez gerturatzea bueno, nik eh, argi eta garbi jokatu indet eta lehenengo momentutik eh, esan diet zuzenean eta eta beraiei aurpegira ba eh, ez genuela inungo borondaterik eh, alderdi popularrarekin inungo itunik sinatzeko, ezta? Nik ez ulertzen dut aukeriak mai dago zela, beraiek aukeratzia dakate eta kitxo, ez da, askotan gertatu indan moduan, ez da, demokrazia horrelakoa da, beraie babesa emotia gaitik, ez dira gobernu batetara e, sartzeko, ez da, kit, inungo eskuiderik eukiko, ez da, hori gure eskuetan dago, itxuna dakagun e, alderdien eskuetan dago, eta baita ere, beste alderdi batzuei, ba, e, diegu, babes hori, eta baita ere, nahi badabe, ba eksploratzia dAKAGULA gobernuetan sartzie baina beraiek lehenengo segundutik ez direla egongo esan dabeta gero baita be, gorasti dAKAGU e, jarrera hori hartu dutela elkarrekin Podemosekoek eta gero ba, alderantziz, e, ba gazteizeko ba e, askenengo bi aurrekontuetan babesa emon e, diotela aurrekontu hoiei eta hor EAIOTA ea eta PSEko gobernu bazegoen ez da bueno koherentzi pizka bat ere eskatzen Diegunik uste dut beraien dako be, eh? onuragarri zaizango litzatekela, ba, e, ekuazio hortan e, sartzi eta eskaera hori e, egin diegu, baina ez dugu inungo erantzunik jaso. E, Gerta daiteke beraz, peperekin negoziatu gabe, baina haien ezinbesteko babesarekin erakunde batzuetara iristea gobernura. Horrek, e, haute eskunde horokorretako kanpainari begira ez dio peperi zuek nahi zenuketela baino zentralitate handiagoa ematen. Esta horre. Ez da gutxi hori. Ez dut gauza bat da gobernu baten egotia eta horrek ematen duen protagonismoa eukitea eta beste gauza bat da ba, investidura saio batean babesa emotia la, ala ez, ez da? Nik et, e, gai hortan ba, adibidez, hori horrela izango balitz, ba, bueno, elkarrekin Podemoseko ekere aukeria dakate hori ez gartatzeko, ezta? Neri ez ez, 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 zait hori gehiagik eskatzen, nik uste et, investidura saioa eta gero bakoitzak bere lekua eta bere paper aukiko dau eta eta kitxo, ez da, Beste, beste gueltari. Itzegin duzu, Sánchez eaiotarekin egin du zuen itunari buruz, edo zuen? zuzendaritza federareko norbaitekin sinatu horretik? Bai, logikoki. Guk e, gauza hauek zuzenean e, beti beraiekin komentatzen dugu, guk eskuak libre izaten ditugu itun hauek eh, sinatzeko, baina usteet koordinazioa eta informazioa beti beti ondo dagoela eta beraiei, ba, bueno, e, momentu oro informazio hori eman dizkiegu eta, bueno, ba, alde horretatik ez dugu inungara hori eguen. Arrera ona izan duitunak. Bai, logikoki, bueno, ja, luzetik eh, datosen harremanak dira eta alde horretatik eh, ez, ez dute inungo arrazorik ikusten. E, orokorren ondoren, ustailaren hogeita iruko autezkunde orokorrorien ondoren, e, ea jotak egingo duen bada galdera e, ikurra, aitor estebanek aurrekoan hemen esan zigun, zenbakiek ematen baldin badute, berriz ere lehentasuna Sánchez izango dela, nahiz eta ez duen eskutatzen arekin aspaldian nahiko e, decepzionatuta ere badaudela, baina bueno, Sánchezekin izango dela lehen aukera, baina Sánchezekin ezin bada peperi ere aterik itxigabe. Ez dakit, estatu mailako ziklo aldaketa batek emengo zuen harremanetan eragin ote dezaken uste duzun. Hombre, logikoki eragina e, ikuiko luke, ez da? Eta hori ez dako, ez daka inungo salantzarik, ez da? Bueno, baina nik uste, momentua ailegatu eskero Ea jotak e, ez luke margen haundirik eukiko eta azalpen geixegi emon beharko luke lamen Euskadin alderdi popularari babesa ematen badio feijo presidente izateko, ez da, nik uste hori argi eta garbi daukala eaiotak bera, nik ulertzen deto ingo momentuan ez dakala beste aukerarik bere diskurtza iteko, baina uste dakan aukera bakarrak e, babesa emotia dara. E, eaiotak esan dugu, e, Sánchezen betetzen mailarekin baduka kesua. Zuek nola bizi duzu, eh? Sánchezek agindutakoa alegia transferentzien egutegi hori besteak beste erdibidean geratu izena? Bueno, nik eh, jakin badakit, eh, ederki asko landu egin dutela gauza guztiak momentu oro, gardentasunez jokatu egin dutela Espainiako gobernutik, eta ondino landesen tegiten ari direla, baina askotan, ba, bueno, egindako egutegia, egutegi orientatibo bat dela eh, gogoratuta, alden eta azkarren egin diran gauzak, baina gauzak ondo egin behar direta. eta askotan gauza teknikoak eta batez ere juridikoa sortzen dira eta guretako askoz begarrantzitsua goa da gauzak ondo egitea eta e, legaltasun aldetik segurtasun osoz egitea, gauza txarto egitea eta gero errekurtsoen bidez hori bertan bera gelditzia. Ez da? Guretako hori ezinbestekoa da ondo egin behar dira gauzak, baina baita be, gogoraztia kagu Pedro Sánchezen gobernuaren eskutik horregatik ba, ikusitza, argi eta garbi dago, e, e geroz eta gehien eskumen ekarri karri duen gobernua dela gobernua. Beraz, e, uste lan bikaina indela, eta hemendik aurrera lanbikaino horrekin seituko degula baina baina enfin askotan ez dira bakoitzak edo norberak pentsatzen duen moduan e, ataratzen eta badakit e, horri beti etekina ateratzeko gura dakatela aiotatik baina beraiek ederki asko dakite e, gure eskuetan dagoen guztisa egin degula e, eta egiten ari garela eta alde horretatik zenbakisak oso garbisak dira E, alderdi politikoak orain Uztailaren hogeite iruko hauteskundetarako zerrendako sartzeko prozesuan zaudete, e, Euskadiko alderdi sozialistaren kasuan berritzea tokatzen da? Aurrekoan Isabel Zela eta Odo Nelortza izan ziren zerrendaburu e, urren ezurren e, arabatik eta gipuzkoatik, orain gontan postu horiek nortzuk hartuko dituzten? Hori argitua dago? E, ez, eta nik oso arrespetu oso sartzen ditut e, ba, prozedura hauek, batez ere ba, erabakixak azken finean, ba, ba, bakoitzeko agintar xak, e, dakatelako edo ejekutiba dituztelako, ez da? Eta, bueno, oi, e, kasu hontan, bai gipuzuako eta bai arabako ejekutibiek e, hartu behar dute erabaki hori, beti kontsentsuz egiten da, ondino ez didate izenak e, eman edo beintzat itzi eta bon, itzi bezain pronto ba, bon, ikusiko dugu baina beintzat momentu hontan prozedura hori irekita egonda eta ondino epia eukita ba erabakixa hartzeko beren eskuetan latzen e, Bizkaiko kasuan Patxi Lopezek errepikatzeko aukerarik badakit erabakia ejecutibarena dela eh? baina baina ikusten duzu bera jarraitzeko Bai eta logika osu aukiko luke ba bera zerrenda buru izatia, ezta? nik uste, papel bikain egin duela ba, bozera maile moduan Espainiako kongresuan, Espainiago gortetan, eta guretako euskal sozialista moduan, ba, e, eh, arrutasun ez, ez, atendet, guretako oso esan da. Euskal sozialista bat, e, papera ingarrantzitsua eukitea, ez da, nik uste, balore bat dela, eta, eta uste, et, bera izan behar dela bizaiko zerrenda bat dudari gabe. E, gaur, Sánchez ekautezkundeak iragarri eta azte betera, inkesta ugari ikusi ditugu egunkari eta eta bakar batek berak ere ez dio Alderdi Sozialistari garaipenik eh, ematen. Zer da kezka hondiagoa? E, uda garaiagatik desmobilizazioa, abstentzioa legia, eh, Alderdi Populararen gorako joera hori pesoeren ezkerretara indarrak ados jartzea, zer kezkatzen zaituzu gehien? Inkestak ez didate alako desegon kortasunik e, eragiten, baina atzo aldizkari batzuetan irakurri genituen reportai batzuen e, inguruan esatia daka batzuek oso zikin jokatu behar dutela e, kampaina, hontan ontan, ez da? Eta badakigu Madrigo komunikabide askok ez daukatela inungo arrasorik e, gauza naskagarri asko egiteko eta atzo hori ikusi genuen, ez da. Nik uste jendiak argi eta garbi uki behar dugela, e, dutela, amen e, ez da, pertsona bat eta beste baten arteko lehia bat baizik eta bi ereduen lehiaren arteko leia bat, ez da. Hau xe da, e, erabaki egin behar deguna, ez da, e, pertsona bat edo bestea e, presidente izatea, baizik eta eredu bat aurrera e, eramatia, edo e, lortutako eskubide sozial eta aurrera penguztiak bertan bera gelditzi. Eta hori oso garrantzitsua da eta uste dut epia dakagula jendeak horretan, ba, ba, garrantzia dakaten gauzetan onarria jartzia eta azken finean ir, e, urrengo oita iruan, ustaliak oita iruan boskatzera joatia. Ez da, nik uste hori da garrantzitsuena ondino denboria dakago eta badakigu batzuek bere komunikabideetan inkestak eta alako erreportaiak e, aterako dituztela beraien eskuetan dagoen guztixa ba, hor erdigunean jartzeko Alderri sozialistari kalte egiteko, baina kalte gehien ez diote eh, sozialismoari egiten edo alderri sozialistari egiten gizarteari baino. Sumarreta, podemos jarriko dirazkenean ados ba, komeni garri izango litzateke ez da, ez da bueno, mundu hortan dozen gauza gertatu leike, badakigu beraien klabeak ez direla beste alderri batzuek ba, erabiltzen ditugun klabeak, baina uste denontzako nura izango zeizango akordio batetara allegatzen badira, ez da, ez da, gate beste aukera haundirik, gainera elkarrekin Podemosekoek edo Unidas Podemosekoek e, ba, bat egin behar behar da belaz, hauteskunde eh, ba, municipaletan euki dituzten, emaitzen inguruan, eta uste eh, ez daukatela tarte haundirik beste festetan sartzeko, ez da, orduan. Komeni garri izango litzateke sumarrekin bate egitea eta elkarrekin joatia urrengo hauteskundetara. Eusko lege biltzarrean bestalde, azken txampa geratzen zaio lege aldiari, eta hezkuntza legea da, dagoen korapilo nagusietako bat, e, ea iotaren gandik alden du xamar, e, ikusi zaituzte orain ere, azkenengo batzordeko agerraldietan, egonda gerturatzea leginik, e, bildarratze bildarratzek argi dio, zuek keskatzen zaituzten hizkuntza e, eredu hoiek segiko dutela indarrean. Bueno, hori argitzia dakagu eta batez be e, testuan jartzia dakagu hori horrela baldin bada, ez dut uste inungo arrazorik dabenik hori e, tekstuan jartzeko, ez da? Beste aldetik, bueno, ointxe bertan eskuntza legearen inguruan ponentzian gaude ma, agarraldiak e, egiten, eta uste oso garrantzitsua dela agarraldi hoietan esaten denaren inguruan, ba, notak hartu eta biardan moduan, ba, esaten dituzten gauzen inguruan hausnarketak egin, eta alde neinean, degun eh, tekstu hori hobetzia. Ondino epia dakagu, gero horren hostian, enbendakinak egiteko momentu alegatuko da, eta hor ikusiko dugu bakoitzak zer nolako jarrera, edo zer nolako prestutasuna eh, daukagun, ba, ba enbendakinak egiteko eta tekstu hori hobetzeko. Legaldi honetan onartzeko denbora izango da? Bueno, eh, epia ez da oso lusia, ez da oso handia, baina gauza ondo egiten baditzugu eta ba, bueno, ondo lantzen badegu, epia egongo da. Gainera horreku zitza, ba, bueno, Europako hauteskundeak ekainaki ekainak izango direla, ez luke inungo zentzurik Euskal hauteskundeak aurreratzeko aukeria, ez ba, orduan ikusten kasu ontan beste hilabete bat, isa hilabete bat, ba, irabasteko moduan egongo ginatekela, bueno, hor, osta-osta ibiliko gara, baina, bueno, aukeria badagori hori e, legealdi hontan onartzeko. Beraz, e, Euskadiko hauteskundeak hauteskunde autonomikoak Europakoekin batera egitearen aldeko zu. Bai, ni bai, ez dakit lehendakariaren e, buruan ze e, ideia egongo dan, baina gure ustez ez luke sentzurik ez aurreratzia, ez atzeratzia, ezta? Ba, ekainak behatzi ustez pi ona dala edo momentu ona dala hemen gautesundeak be e egiteko eta gainera ba bueno bisak batean egitia be ba horrekin diru mordua aurrezten da ta jendea behin bakarrian boskatzeko aukeria moten ba badiogu ustez egokixena izango dala azken kontu bat e, badago kezka, ertzantzaren barruan sortu den mugimenduarekin sindikatuetatik aparte hainbat erreibindikazio planteatu dituen ertzaintzak indarbidez plataforma horrekin eta plataforma horrek hartutako bidearekin Astean, lege ondoan, zeuek, e, pasa legebiltzarrean ondoan ikusi zenuten zeuek gertatu zena eta azken ordu hauetan entzun dugu urkullu lendakaria, hartarazten erakunde bakar batek ere ezin duela gizartearen errespeturik galdu nola ulertu dituzu hitz hauek Eta ze ikuspegi daukazu protesta honek hartu duen orabidearen inguruan? Bueno, nik keska ere badaukat, ez eta bai plataforma baten bidez, edo baita e, sindikatuen bidez protesta bat baldin badago, edo keskak baldin, baldin badauden, nik uste, dela, esertzia, e, entzutia, hausnarketa itia, eta bison artian, ba, edo bi aldien artian, ba, ba, e, erdibiko, erdibideko batetara legatzi, edo bintzat, dakaten arazoak edo, edo keskak e, planteatzia, ikustia, eta alde neinean, ba, konpontzia, ez da, nik uste hori ditxienekoa dela, eta alderdi sozialista betik klabe hortan egon gara. Baineko handu eza, Euskadiko alderdi sozialistaren idazkari nagusia, eskerrik asko gaur, Euskadi ratien izateagatik. Zuei, eskerrik asko egun pasa igualmente